Herrian bizi gehan. Baietz, baina hogei mila biztanleturiko euskalduntasuna onbilena, guretzako euskara oso importantea da, ze lagunakin, familiakin, da danakin euskara zitzaiteu, eta oso hizkuntza polita irutu zaigu. Bukarra zagarren nahi deuz hartu ze, gure ustez oso ondo itzaite dugu gure euskalkian, alegia zarauztarrez, eta euskaldun bezala oso polita izango zan sartzia. Eta zarautzeko oso leku politak da argazka, gure ondartza eta bai oso jende ezaguna, Carlos Arguiñano, Nadia Erostarbe, Aritz Aranburu. Guk dana beti euskera zite deu, eta adibidez gu denok eskubaloia ite deu, eta udaran playeruak eta txaparrotanen. Eta dana beti euskeraz. Zarautzetakan gauza honena gure ustez ondartza da, ze udaran etortza beroa itemia eta tope ondo pasatzezu, eta gure ustez etaka ezer txarra, baina zerbait izan berkoa genuen udaran dauden turistak dira, baina ulerte gorra honea etorri nahi izatea zean herri polita da. Ikusi ez egun zarostar peta reala, eta beti euskera zitzaite dola eta merezi duela arna zagarren sartzia.